Erregleten ikastaroarekin amaitzeko nire proiektuaren aurkezpena egingo dut. Guk ikastolan ABN algoritmo erabiltzen dugunez, eta algoritmo mota honetan ez denez ohikoa erregletak erabiltzea, nik algoritmo mota hau eta erregleten arteko uztarketa bat egingo dut. ABN algoritmoan ohikoa da txotxak edota hamarreko oinarria erabiltzea, baina erregletak ez. Orduan, nik bi biderkatzaiko biderketa bat egingo dut, eta manipulaziorako, esan bezala, gaurkoan erregletekin egingo dut. Orduan, ikasle mailari dagokionez, proiektua 3. maila bukara batean, 4. maila hasieran kokatuko genuke. Bi biderkatzaiko biderketa bat izango baita egingo duguna. Orduan, edozein eragiketa egiterako garaian, beti testu inguruan jarriko diogu ikasleei, eta halako problematxo bat ahoz bada ere nahipatuko dio. Orduan, oraingoan ere, esango diogu adibidez baserritar batek 26 egunean zer bat beste egunero 234 kilo sagar bildu dituela. Hortaz, ea zenbat kilo sagar bildu dituen guzti. Hortaz ikasle, adierazpen aritmetikoa egin beharko lukete, 234 bider 26 adierazi beharko lukete. Hortarako ABN algoritmoan, hementxe prest daukat, taula bidez egingo genuke kalkuloa, 234 eta 26 zenbakiak deskonposatuko genituzke, eta bakoitzari dagokion tokian joango gineke bidertzen, eta ondoren balio horiek elkarren artean gehitzen. Hau da, aukera bat, oinarrizko deskonposaketa izango litzake. Ikasleren batek zailtasunak izango balitu deskonposaketa honetarako, Montessori txartelak ere erabili ditzazkegu. Beste aukera bat, zein izan daiteke? Hau, deskonposaketarako, 26 zenbaki adibidez, 5 eta 1 artean banatzea. Hau erabaki dezake, 6ko taula menderatzen ez duen ikasle batek, edo 200, 100 eta 100 jartzea. Aukera desberdinak. Denbora gehiegi luzatu gabe, biderketarekin hasiko gineke. 200ko eta 210ko bidertu beharko genituzke, eta orduan, taula berdin batean, adieraziaz zifren balioa, 2 bider 2, 4. Baina 100koekin ari gehanez, 2 0 gehiago. Eta 10koa beste 0 bat. Hau da, 4.000. Eta, hemen egina daukat, hemen 4.000ko ditugura adiraziko genuke. Eta ondoan, matematikoki. Brunnerren 3 pausoak jarraituz. Manipulazioa, irudikapena eta adierazpen aritmetikoa. 200ko bider 6 bateko izango genituzke, ezta? Beraz, 2 bider 6 izango genuke azken finean. Hau da, 6 eta 6, 12, 100koarekin ari gehanez eta batekoekin 1000 eta 200. Eta bertan, 1000ko bat eta 200ko. Ondoren, 2 balio hauek batuko genituzke, 5.000ko eta 200ko. 5.000 eta 200. Hau egin ari izateko, erregletekin egin ari izateko, argi izan behar dugu ikasleek hemen atzean, adieraziut, 2 bider 2 lau balin bada, 20 bider 2 berrogei dela, 200 bider 2 lareun, 200 bider 20 lau mila, 20 bider 20 lareun, azkenean, gauzoek argi izan beharko lituzkete. Eta jarraituko genuke, 3 eta 2 hamarreko, 3 bider 2. Hau da, 6, baina 10koa eta 10koa, 600. Irudikapena, matematikoki. Ondoren, 3 hamarreko eta 6 bateko, 3 aldiz, hemen daukagu, 3 aldiz 6, hau da, 18, 10koarekin 180. Eta horaxe joango gineke taula osatzen balioak gehituz, eta ondoren hemen, irudikapenarekin oso horrez konturatuko gineke, 10 100ko ditu dela, beraz, 1000ko bat gehiago. Guztira, 6.080. Hementxe, ABN algoritmoa eta erregleten bidezko
eta erreten bidezko uztarketa edo.